nire ama bezala usaitzezun. Seguruna, mutil batek gaitulekin okerrena izan leheken eskagaten gandik. Baina, zeatiken, ama zahar usai aukelako, hori pasatzea, generazio hartin, ez da nahi errepikatzi. Batzuk ite be, baina ez da tipikuna. Oda emakume usaileatik. Perfume arabi daude zenetiken, egile zan, nahi pasatzen zat, desente, uste doitzen nahi dala jendi, unisex, espresillo askoz gehiago ibiltze be, perfume arabiek, oinarte maneja izen ditugunak, baina frantzesak dena dalakuk, asko putxena die. Baina, claro, oinarteko unisex horiek etzien hainbeste eta jendiek, bakoitzek, askotan, unisex esatu, baina neskak ibiltze be. Bentsat, deskiba, eta mutillo balima, nik uste hor puntua da hola. Aida jendi ikisten, baina hau bezalako bat unisex presentauta, zuk ustezu unisex emakumik ibiliko luke bela, nik izonezkukin ikustet gehiago, zu nola ikustezu, berdin da, usai bat bestik ez da, o aldi iteu.